Umorutxu bukatu nahi dugu zinemaldia, umorutxu bukatu nahi dugu zurrelako butaka, eta tira, dagoeneko aste luzunetan izan ditugu bi gonbidatu berezi, urtzi urkizu berriako lankidea hainbat etorri zaigu, bere inpresioak eta beste jasotzeko moduan izan garelako, eta basput, zuta bere irakurri dugulako berrian, eta bestetik han, ba, Amaika Telebistako zokorriztari izan genuen gurekin, erronka batzuk ezarri zaizkion, ez dakit bete ditu ben, nik uste bat emat baietz, baina tira, hori beraiek esango digute eta esan bezala gurekin ditugu batetik an zokorriza eta bestetik an urtzi. Kaixo biei? Egunon. Egunon bai. Bueno, ba hori, ez dakit erronka horiek urtzik, gora ezagun urtzi, ze erronka jarri zen iduzuk zokorrizari? Argazki insinuanteren bat, Monika Belutxirekin eta gian Jon Malko birekin. Ba, Jon Bimalkorekin ezin izan nuen ezer lortu, eta Monika Belutxitekin lortu nun argazki bat, hola esan nion, let's dance lambada. Eta lambada dantzaten nion ginela, lambatek argazki jata zigun. Eta, bueno, nik uste nahiko insinuantea zela, baina kasualidadea handik antzebilen Arno Schwarzenegger. Baina etzen Arno Schwarzenegger, zezen T-800 bat. Osea, beha batzutan egoten da pertsonalki, baina batzutan bialtzen du eskain T-800 bat, eta justu guztizean T-800 eta bere laser begiradakin mobila izorratu intzien. Eta hor argazkirik ez da. Osea, eta bestak izote zen bat sentitzeten bilotzian, ba zoi fallatu izan. Ze nere hitza eman nun eta nere hitza puskatzea, ba... Ze balorazio egiten duzu, urtzi? Pena da, baina ulertzeko ere bai. Pena da, baina markatuko diogu zokorriztari, bueno, baliabide gutxikin ere ibiltzen da, behan nahikoa meritua badauka, batea eta beste ibiltzea, baina hala ere, badago beste argazki bat, Malko bi aipatu dugula, bai, topatu dugu, eta argazki horretan, gure lankideak oraintxe jarriko duen argazkian, azaltzen da, epaimaiko besteekin, keinu bat eginez, eta pentsatzen dugu, keinu hori izango dela handiari zerbait emateko edo agian saria handiena, gaina aipatu genuen aurreko saioan nola ba, euskalduna zan, Malko bi, eta gaina pres egingo ziola einautek, eta hori ez dakigu argazki hori atea duten zokorristaren presioagatik edo zerbait. Ba, egia esan da, kaletik ikusi nuen, eta esan nion, handia, handia, eta hola intzian behak ebai, ez? Orduan, igual behak zeu zerria bat zeukan aldez aurretikan, baina egia esan nik ez dut pres gehiagir egin, osea, presi gabe ibili naiz, eta orduan ba... Presin katsa, kaso. Presin katsingo banio baten bati, bai, baina ontan... Bai, nik uste gaina jazkera laguntzen dizula presin katxerako, nik ikusten zaitut, aurrera behira, nolim bat zu... Bai, ala ere, dakat notizi bombatxo bat, ze karo, Monika Belutxikin argazkiatan unez du balio, baina ezak konturatu zaten txapela falta zait. Ara, zein iman diozu? Ba, Monikari asko gustatu zitzaion, eta nola esan ez ez Monikari. Orduan, ba, ikusten maiz dute, egunen batean txapelakin gogoratu, ostras, zokorriztaren txapela da. Txapela berdea, beraz, kontuz, bera arekin eraman egin zuela Monika Belutxik. Bai. Dena dela, zinemaldian, izan duzu aukera beste fanmaturen bat topatzeko edo tapatzeko? Ba, ez, hor kelerkarpan batzu den batzu, baina... Ez dakit, beldora ematen zian, igual sartu eta igual jendea disgustoa egon, orduan ba. Ikusitxut pixkat, kanpotik han pixkat behaien begira lehibili naiz, pixkat bazparen nola ibiltzen zien, jaien baten obesten ere informadoreak nituen, eta bueno, nahiko lasai ibili diela, atzo Made in Spain festa ma pixkat bat deskarriatu zen bat obeste, baina bueno, ez. Osasuna, ez da egon inolako arazorik, ambulantzia bat xerabili dituzte Donosteko Zinemaldian, eta beraz? Bai, ondo. Zaindariak ez duan askorik izan, ez? Zokorriztai. Alde urtatik an, pozik. Benetan, esan gura txua. Bueno, urtzi, ez dakizu ikusi duzun Zokorrizta Zinemaldian. Filmak bai, baina Zokorriztari ibili da, ez dakit ikusi duzun. Ba, ikusi nun Zokorrizta mozorro batekin, beste mozorro batekin, diskoteka batean, ordu txikitan, festa batean. Bai, han topatu nuen zokorrizta mozorrotuta. Eta zaindu zintuen? Hori ja ez dugu komentatuko, baina ez dakit, zokorriztak festa horren inguruan zerbait esan nahi du. Bai, ba, hile esan da, ez dakit, zinemaldiko festak batzutan maten du oksimolon dela, ez? Ze batzutan, ba, festatik asko ez dakate, dakate gehiago egon, lasai, hartu tal, igual postureotik pixka bat dute. Eta orduan, ba, bueno, nik esan, pixka bat martxan jarriko dio Toni, ez? Haber baten bat pikatzen duen, eta pixka bat bere fakultadeak proban jarriko ditut dantzan, eta orduan, ba, ikusten badete, flagetzen nahi da, orduan, ba, lasai emango de, leku batea, oksigeno eskatuko, et.
Ordu da pixka torre bilintzen, ba, jendea xaxatzen, ahar, pixka bat dantzan, jaten, eaten, eta ba, giro politia ontzen, han euskal aktoreak, eta euskal ekoizleak, eta euskal unibertsoko, eta euskal etzienak ebai hor batzuk infiltratu ziren, eta egizan, ba, giro politia ontzen, hor jateko eta eateko ten da olako jaitan, eta hori bintzat eskergarria. Behan du iritsi nintzen gominoleta, ze pixka torre liatu nintzen jendeak initz egiten eta hola, eta konturatu nintzenak hor gominolen postu bat zeon, eta ezin izan hartu. Baina bai, bai, ondo pasa genuen. Bueno, balantzea behintzat horrena bat dugu. Horrein urtzegin jakin behar duguna da, ea zinemaldiaz zein balantzea egiten duen, hemen izan dugu Maialen Beloki, nolait barrutik begira, kanpotik begira, urtzi zen da zure balantzea. Balantzea ona izan da, ne ustez handia izan da zinemaldia, eta ikusko dugu handiarekin zagartazen den gaur gauean, baina ba, irutzen bazaizu bi sari epatuko ditugu, bai, dauneko eman dituztenak. Eta hemen irakurriko ditugu, ze bat da Donostia Hiria Publikoaren saria, puntuak eta ondina izan duna, 8.75 batekin, Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Eta film hori oso gomendagarria esan digute, ikusi dutenek, bai Gorka Erostarbek eta beste lagun batzuk hemen ibili dienak, filma oso ona dela esan dute eta gomendatu dute, ikusi dut ere ba, komentarioak irakurri ditut oso onak. Gero, Gazteriaren eroskisaria ere, da honeko banatu dute, eta hor irabazlea izan da 8.07 puntukin Matar a Jesus, Kolombiako filma, eta ez dakite izenburu horrekin Matar a Jesus zokorristari ez dakite zerbaiten gogua sartzen zaute zaio. Bai, bueno, ni nahiko ateo xamarra naiz. Ordun ba Jesus ta kristautasuna ta irudikatzen duten hainbat ikono ba espalaude hobeto, ez? Aber ni naiz jungo jende kristaua katzen eta baina bueno, Jesus ez dakin orden Jesus hori. Ordun ez dakit Jesus merezi duen hiltzea, ez? Bai, Jesus hil etortzei burura bai, hilda dago. Ordun ez dakit hilda dagoen norbait berez hiltzea, ba baizten daiteke, ez? Baina bai, ikusgarria, goina jendeai gustatu baldin bazaio, ba ikusi berko, baina Kolombiatik nahiko proposamen interesgarriak ikusi izan ditutola normalki, eta zait, ma berra ber. Hor galdera da, ea, zokorrizta zineman izan den filmak ikusten? Ba, film bakarra ikusiet, bai? Elkarrekin Together, bai? Bakarra? Bai, morxe, eta gustatu zitean, bai, bola bisa ba, gehiago ikuspuntu, arkeologiko, historiografikotik, igual cinematografikotik, baina cinematografikotik, ba, bueno, aztekoan hor ba, irudi batzuk eta hola, baina, bueno, zaki, dokumento bezala politia eta gaina, bueno, sorry, ez, ba, euskaldunon arrastoa hor Ameriketan eta guzti hori, ba, bueno, xe, nik uste hor harakatzeko edo investigatzeko ba, senda bat dela, eta, zaki, bai, gustora. Aipatu behar dugu, Amerika Telebistan nik uste daitekela zokorrizta, eta, bai. Bueno, telebista saio bezala, hori da formatua. Bai. Eta Laster Demoralia bukatzear. Ez dakidana da, bai. Akaso, ba, filme bat egiteko ere ideia sortu zaizun? Horrein gozez, hori produktorek ikusi beharko dute, ze hor, ba, koprodukzio bat da. Bai, ibilizara koprodukzio bat ere. Bai, orduan, ba, bai, hemen industria talean eta hola esan diate pixan muitu dela zokorrizta, Netflix hori altzetik handa hola, baina, bueno, Netflix igual mainstream egia dela, eta igual, zait. Baina, bueno, bai, esan dezun bezala ja bukatzear dago lehen denboraldia. Gaina, ba, primizia bezala esan bihar izango dela azkeneko atala. Eta orduan, ba, hori. Horrein goz bintzat, horretziko dugu, gero ikusiko dugu, edo ba, pelikula bat egin, edo liburua egin, edo storyboard bat. Edo kasete bat, atera. Edo kasete bat, bai, osea, mila aukera, hau, ez? Gaur egun gainera, pues, bueno, formato zarrak berretzen dira, viniloarekiko hainbat gauza egiten dira, ez da, orduan, ba, aur sigatuko. Hain goz bintzat, estan baien. Dena dela, zer aurrera duzen ezake azken saio horretan ikusiko denaz? Ba, azken saio horretan, batez ere zine kontuak edo izango ditugu. Zinemaldian egon nintzen, ba, pixka bat, hemengo inguru marian, ba, goza batzuk, eneko sabardu irekin egon nintzen. Gero, bai, pasai doni banen egon nintzen, ba, Juan Baba Erasategiren inguruan hitz egiten Koldo Izagirrekin. Eta, ba, hola, xe, pixka bat, zinemaldian inguruko gauzekin. Eta zurtzi, animatuko zinateke, zakit, zokorriztari errelebo hartzen, orain denboraldia bukatzen du, atxeen hartu beharko du, nekatu ikusten zaio pixka bat, gainera txapela galdu du. Bai. Bueno, Monika Blixi dauka, ez du galdu. Agian esku bere hobeagoetan dago. Baina zakit, errelebo hartzera animatuko zinateke? Da, pentsatu beharko nuke, ez da? Bai. Baina agian Netflixek eskaintza oso handia eginezkero, hola, ba, bueno, pentsatuko genuke, baina... Baina ez dakit beste pertsonai bat sortu beharko genuke edo iraganeko
Mikel Azuloko garaiko baten bat berreskuratu edo ikusiko genuke. Gero beste gauza bat komentatu nahi nuke. Aipatu du Juanba Berasategi, zokorristak, eta hain justu atzo inauguratu zuten Pasaian Juanba Berasategi auditorioa. Hori, apunte bestat. Ba, ondo baderitzu zuen, zuen konpainian emango jo bukaera saioari. Eskerrik asko zokorrista. Eskerrik asko zuei. Bibider gure intzategatik kan, ikusiko dugu azken saioa. Ia ba. Ni uste itxura ona izango duela, zalantzari gabe. Eta jendea zai dago. Bai, ezta? Bai. Normala da. Eta urtzi zure bai eskerrak, aste luze honetan gurekin egoteagatik. Ba, zuri Inaxio, eta besarkada bat bialik berdugu Bartzelonara handalako gure lankide Lara Madinabeitia. Ba, eta justu, zuekin batera dagoneko saiori bukaera emateko, eskerren atalaneko luzea dugu, baina nik uste merezi duela tartea hartzea deni eskerrak emateko. Esan bezala, zerrenda luzea dalako, ba, lehenik, elkarlanen aritu garen bost edabideak azpimarratu behar direlako. Berria Hirutxuloko Hitza, Gaztezulo, Zineataria eta Hamaika Telebista. Bigarrenik, saioa posible egin duten pertsonak. Asko direlako, hemen batzuk agertu gara, baina oroar askoz gehiago dira urtzi ukizu bera, hemen duguna. Eta berarekin batera Lara Madinabeitia aipaturikoa, Andoni Mikel Arena, une honetan gurekin dabilena baino kameren atzean, baita ere, ba, noski, Asier Aizpurua gaurkoan gurekin kameralari laguntzaile duguna, Imanol Urizar, hainbat egunetan izan duguna, eta baita ere, ba, Maialen Goñi, ez? Zineatariko kidea bera ere, ba, lanen izan dugulako kameren atzean, hainbat bideo eskaintzeko modon izan delako saio honetan. Hirugarrenik, ba, programara hurbildu diren gonbidatu guztiei asko izan dira, asko sarituak, aipatu dugun bezala, eta beste asko, ba, aurpegi onarekin ona etorri, beraien agenda, promozio agenda horietan leku egin eta gurekin izan direnak, eta laugarren eta azkenik nola ez, ba, saioa jarraitu duzuen ikusle guztiei ere eskerrak eman dizkizuegu. Zeren urtez urte hemen jarraitzen dugu zurrelako butaka egiten, hartzen dugu konpromisoa, betetzen dugu eta eskertzen da ere zuek hor egotea. Beraz, beti bezala eskerrik asko zurrelako butaka gurekin jarraitzeagatik. Eta besterik ez, saioa bukatzeko unea da, argiak itzaliko ditugu behintzat edizio honetan, Donostiako 75. zinemaldia bukatuko da, zurrelako butaka aurten ere, eta ondo bidean, datorren urtean ere hementxe izango gaituzue.